Astigarragan nola ikusten den niren dak, pena handiarekin. Pena oso handiarekin. Orain fruteria bat iriki duten berrizean, herriberan dago ekologiko produktuak Astigarrako baserrikoa, eta ni beste egunean taldeka jendearekin hitz egiten, zu zer egiten dezu? Donostin, autobusean topatu, ni Hondartzatik, eta erosketak egiten. Eta eta ez alezu erosten Astigarragan. Nora jongo nez? Elena dago herriberan, astian 3 aldiz, ez nekien hemen nekaina jona. Eta Astigarrakoa izan, berez izan, jaiota eta bizitzen duten herrian. Eta ez dakiten hori. Bere garaian informazioa banatu zen, hori oso ondo eginda zegoen, baina. Eta azkenean, jendea juten dan, a su modo, ez dakit nola esan. Baina ni ez da bakarrik Astigarragan, ni herri txikitan, igual Hernanira juten baldin banaiz, Oiartzunea, eta herri guztitan, ze pena, ze lokalak itxiak, ke tristura. Neri, zate zait, ze pena. Zer egin behar da horrekin? Gaur egun oso askarra dijoa bizitza. Oso askarra dijoa. Beira, herriko produktuak kontsumitzeko aukera, bai zerbait bada, oaintxe bertan ostegun da astearteetan eta asteburutan bai, azoka jartzen dute herrian, nik uste ez dela, ni behintzat ez dut inoiz ezagutu hor kulturetxeko plazan, eta ekimenoi asko gustabitzaian, behintzat aukera izatea, norbeak herriko nekazari bati, horrelako aukerak erosteko, daude beste gehiago ere bai, baina behintzat plazan bertan aukera bakagu, oain politialitzak ere bai, gehiago, oaindik eta jende gehiago animatzea ez, plaza pixkat gehiago bete, jendea bertan lan egin dezan, bai lehenengo sektorean batez ere ez, azkenean kilometro zeruko produktu bat eukitzeak hau, herrian bertan sortuta, guretzat ez, herritarrentzat, beste inoa kanpoa joan beharrik gabe.